Kaixo, Anabel naiz. Orain arte Nafarroako herri eta txoko ezberdinak ezagutzeko aukera izan duzue. Baina Nafarroa oso handia da, eta bada oraindik zer ikusi eta zer ikasi. Zatuzte gurekin Nafarroairen 3. denboraldiak gozatzera. Goazen! Kaixo, gaur Donostia eta Iruña lotzen dituen A15 errepidea hartu dugu. Eta nora goaz? Araitz bailaran kokaturik dauden Araitzeko 3 udalerri ezagutzera. Uztegi, Gaintza eta Arribe. Sorpresak ere izanen ditugu, Etorri nahi? Goazen. Araitz, Nafarroako ipar-mendebaldean, Mailoen itzalpeko paraje ikusgarrian kokatzen da. 5 kontzejutan banatuta dago. Azkarate, Gaintza, Intza, Uztegi eta Arribe atailu. Azpirozko mendatea bertan egonda, Gipuzkoa eta Nafarroaren arteko komunikazioa bertatik igaro izan da azken mendeetan. Baina 1985ean, Leitzarango autobia martxan jartzeak, onerako zein txarrerako, Araitzeko bizimodua asko aldatu zuen. Maider, leku zoragarri batean gaude, nora ekarri gaituzu? Gaintzako Areizko kablera, hobeto esan. Areizko kablea, honi deitzen diozu Areizko kablea. Hau azaldu beharko diazu zer den, Hau auzolanean berreskuratu ginen historio bat. Hain dela 5 urte uste, auzolanean 50 lagun edo, egun batzun izan ziren egun bat eta hain, baina azkeneko egunean bergen izan genitula 50 lagun bentzete kablea hartu eta pixkanaka, goraino jugun eta goraino eman alizateko eta tensatzeko eta, ez? Kable hau hartu eta beste puntarekin lotu. Claro. Vale. Bai, eta hori pisutxua da. Eta orduan zati batzuk hartu, eta iribili 4 metro, beste batek hartazun beste zatitxo bat, eta hola, goraino iritsi arte, ez? Imaginatzen aldut, honen atzetik zer dagoen, baina azaldu iguzu, Maider. Hemengo ondarea, ez? Hemen etxe guztitan hitz egiten zen dotaz, gaue da erabiltzen zuten sistema belarra maioetatikan, belarra etxea ekartzeko, ez? Belarra ondu eta etxea ekarri, ez? Pentsaz behientzako aurrerakuntza izan zen, ez? Astoekin eta ibili beharrean, zeuden 50 kable, 60 kable desberdin, maio guztietan, eta ekartzen zuten honeaino, intzan baita bat zeukaten beste gotorleku bat edo, eta hemendikan gero herrietara baita bat zen beste kable sistema batzuk edo, ez? Eta etxe guztietan hitz egiten zen hortaz, eta baserriak ustutzen ari dien hontan, eta hori, iruditzen zitzaigun zela oso aproposa, adierazteko nola aprobetxatzen zen lurra, ez? Azkeneko metrotaino aprobetxatzen zela lurra, eta hori, auzolanean berreskuratu ginen, hori, baiara indartzeko eta rekonozimentu bat iteko gure arbasoi, ez? Zelan egin zuten eta nola mantentzen dute, eta mantendu dute gaur daño lurrak emankorrez. Eta nondik ateratzen? Karo, kable bidez, nik beste lukuren batean ez dut ikusi. Hori ekarri omen zuten, iratin eta hortik ibiltzen omen zuten egurra moitzeko. Egurrakin bai, ikusi zen. Eta handikan ideia ekarri omen zuten honea, eta handikan jarri omen zuten hemen martxan. Eta hori galdu zen, eta zuek esatu zuen, hori berreskoratu behar du. Gutxienez, jakin dezagun nola bizi ziren. Familia bat estangatarrak oso ongi portatu dianak, eta hasieratik da gainez urtero egiten dugunean festa, gelditu zaigu festa den moduan, egun bat egiten dugu festa bat horren inguran, urtero etortzen dira gurekin eta beti daude eskuzabal, esplikatzeko beti nola funtzionatzen zuen, eta gustora, bai. Azkeneko familia noiz? Hauek izan zian, estangatarrak, Gaitzako hauek. Baina bizirik daude, orduan beraiek erabili izan badute, ez da aspaldi galdutakoa. Azkenekoa 50-55 urte ibili zela. Bai, atzo. Hemen baserri guztietan, bizitzen zian dela 60 urte, familiak 8-10 semetakoak, eta bereien jakietatik ateratzen zuten bizitza aurrea, ez? Autosufizientzia hortan edo, ez? Maider, hau berreskuratzearen kontua, auzolanean egin duzu, baina nori okurritu zaio? Udalari, herriari? Herriai, ez hori ginen udaletikan hasiera batentan ginen goeta saio batzuk egin genituen herria guztia izabaldu
zabalduta, eta handik atea zen, 5 puntu edo esan dezakegu, ez? Eta haietako bat zen, hori berreskuratu hartzela, bueno, elikadura burujabetza eta baserritarren importantzia eta hori landu hartzela. Horrekin lotuta ikusi ginen, hau izan zitekeela ekimen oso importantea, balore hori emateko, ez? Zabaltzeko edo. Hau da ekimen, bat. Bueno, eta hortik sortu zen Airezko Zaporea taldea, gauz guzti horiek lantzeko. Eta badamagoia hori 7 urte edo lanean, puntu desberdinak edo ikitzen ditugu, esan dizu bezala elikadura burujabetza, baita ere turismoa aldetikan edo, hemengo ibilbideak eta markatuen eta mantendu nahian garbi, hemengo ekonomia bultzatu nahian edo pixkat hori, baita ere egiten digu urtero feri bat. Eta azokarren helburua da etxeko baserritan egiten den produktu soberan egiten dena edo, normalen etxerako egiten dena edo, hori plazara ateatzea, ez? Da balioan jartzea, ez? Zatik jakindari asko eta ikusten dugu galtzen nahi dela, ez? Diagula ematen eman behar den importantzia edo, ez? Eta pixkat hori bultzatu nahian, hori da helburua, eta hortengo feria izan da oso ona, zatik jana ez dakiteko izten du, baina sagardua bai. Baina guztiak araitzkoak. Ez, pixka bat zabaldu dugu eta baztango neska bat egititula jaboiak eta hori, badaukalako familializartzen eta gertutasunangatik eta pixka zabaltzea, ez dira itxitxiak, Zenbat biztanle ditugu araitzek? Oraintxe 6, 7 da, nik uste izango gehala. Eta banatuak 5 herritan, ez da? Bai, hori da. Araizko udalerriak, bai. Araizko udalerria dago osatuta Goierriko herriak, gehala hori Gaintza, Uztegi, ondoan daukagu Azkarate eta beste aldean daukagu Intza. Eta beran daude Arribe eta Jo, bai? Hori da. Eta gero Baiara edo Araizko Baiara daude Beteluko udalerria eta Larrango udalerriko Lezaeta eta Errazkin ere, ez? Baina 600 horiek zaudete araitze? Bai, 600 hori araitz, bai. Bai, Betelun beste 300 bat edo, eta guztira, eta Errazkin eta hori, ez dakit oso ongi, nik gutxu gara beraz edo nahi, baina araitzen gaude orain. Bai. Zerbitzu aldetik adibidez, aurrak eta zuk familia duzu, Betelura joan beharra duzu, eta autobusa dago egunero etortzen dena bila, bai, junda etorri, hori bai. Baina hezkuntzarako, gainontzeko... Ekintzarako kotxeakin gora, bera, bai. Erronkarik baduzu eola hemen garapenean eta pixka bat araitze begira? Aurtengo erronkak edo, esan dezakegu nintzan, atelieri bat ere berreskuratu deu, eta hemendikan area oinez juten den bidea, jartzea moduan, eta gero Nafar gobernutik lortu dugu subentzio bat edo hemen jartzeko egurrezko estruktura bat, nun egongo den bideotxo bat jartzeko aukera, eta baita ere hegaztiak, hemen ingurua oso aberatsa da hegaztiekin ere, eta hegaztian inguruko informazioa egongo dana, eta bai, hori da asmoa, bai. Eta bide hori, eta aurtengo errokak hortxe, izan ditugu urte asko, banku egin dugu lurren bankua, eta... Lurren bankua zer da, Maider? Lurren bankua, galdetu jendeari, behien lurrak alokatzeko prestengo liaken, edo zehatzeako, edo saltzeko, edo traspaso bat itxeko aukera izango luketen, eta gero nolako egora dauden hemengo baserritan, ez? Pixkat azterketa hori egin zen eta hori. Baina usteegin gaztandegi bat duzue. Bai. Eta nik bitxita bat egin behar dut gaztandegi horretan. Handago peio. Bai, gure zai. Orduan, joan nahi, zateak tabalik izan editugu, ez? Bai. Hau imaginazioa gure arbasoena. Trabak non, irtenbideak han. Tirolinen antzera ez zuten belarra baserrietara hurbiltzen, haiek bai azkarrak. Tira, guazen Uztegi aldera, peio zain dugu eta. Peio zure emaztearekin egon gara, Maiderrekin. Eta esan diot, onera gentozela eta segi, peio zain daukazu eta hori esan dit. Bai. Hemen gure zai. Hemen txenegoan zai, bai. Antxonea gaztandegian gaude. Bai. Bueno, hemen justo ikuluan gaude. Bai, hau ikulua. Zuek nortzu zarete? Zuek, Antxonea nortzu zarete? Pues Antxonea gea, hiru bazkide gea elkarte bat, osatu genuen elkarte bat, nire emaztea eta anaia eta hiruok. Vale, eta oinarria da gazta itxeko gaztandegi bat, eta hori esnez hornitzeko hartalde bat euki. Vale, hor zaudete bi goikotxeatarrak, ez? Bai. Zuek biok, eta Maider bera.
Bai. Nork agintzen du gehiago? Ez erantzun, barro horrekin nahiko esan duzuta. Agindu, bueno, moldatzen gara, bai. Hau familikoa dela esan dezakegu, ezta? Bai. Hemen uztegin, zuek ontatik bizi zarete, baina askoz gehiago ez dira egonen, hemen bailaran ontatik bizi direnak? Ez. Lehenengo sektorean esan nahi du? Lehen sektorean ez daude gauzak errexak, baina badaude familia batzuk, eta ez asko, baina bada saiakera bat eta nahi bat hola jendeak jarraitzeko eta gazteak ere basi die. Egin nahian zerbait, gauzak zailek daude, baina... Ikusten duzue etor daitekela, mantendu daitekela jarraipen hori dagoela? Bai, nik uste ez neurri handi batean, eta igual garai batean zeuden etxalde guztik eta hola, baina... Baldintzak daude, baina baldintzak espazioari dagokionez, herriari dagokionez, baina gero ekonomikoak ere badaude, laguntzak badaude, ze horrelako lanbide batean hasteko. Faktore asko diela eta orduan ez dela erresa, baina azkenean norbaitek nahi balin badu bere bizitza apustua egin edo hortan, zailtasun guztik azkenean, ikezu aurre nolabait eta azkenean behar du gogoa eta indarra sortu nonbaitetik. Zuen momentu honetan gaztandegia duzu, zenbat ardi? Zenbat buru dituzue? Ardi guztira, 200 bat buru. 200 bat? 350 bat ardi eta gero bildotxak aparte. Ikusi dugu lehenengoa jaio dela? Bai, ikusi dugu. Jaiotzen hasita daude, bai. Eta hemendik aurrera denak hasiko dira? Bai, hemendik aurrera da azaroa eta abendun, gutxi gora bera artealdearen parte gehiena umetzen da. Eta zuen gaztak Idiazabal jatorrizko izendapenakin egiten dituzue? Bai, Idiazabal denominazioekin, bai. Hoi da? Bai. Horrek ematen dizu ere bermeren bat? Bai, nik suposatzen dut. Bai, gizarteai behi da, bizkate denominazioa nahiko, ez dakit, zabalduta dau, edo emate izu garantia bat, produktua jakiteko jendeak bertan egine dela eta bertako arrazakin eta pixkoat bermatzen dula abeltzaintzan mota jakin bat. Gaur egungo globalizazioak hainbeste produktu daude merkatuan, hainbeste gazta eta zea daude merkatuan, espazio pixkoat identifikatuta jendeak ez daki, azkenean... Bai, label marka bat izan balitz bezala da azkenean, ez? Bai. Zuek antolatzen dituzue bisitak, ez? Bisitak udara partean daula, ez da zonaldea hola oso turistikoa eta hola, baina... Bai, aipatu digu Maiderrek, klaro, zoko batean zaudete, Araiz Bailara hemen dago, pasa Iruña Donosti pasa horretan sartu egin behar da. Sartu egin behar da, zati, klaro, errepidea leheno hemendik errepide nazionala hemendik pasatzen zen, baina gero autobia intzenetik hau gelditu zen oso bastar bezala. Eta orduan propio etorri behar da honea. Baina, plazaolako partzu ergortan gaude, eta orduan, pixka zabalkunde lan hortan launtzen digute, eta hola, web horri bat jarri genuen martxan, ez dakit, jendea tortzen da. Claro, ikusten dute, ez dela denda handi bateko supermerkatoitako batean hartzen da, listo. Ez, nondik dator, hemendik. Hoi da. Arritxura ginen dira, ikuste egiten duzu, buelta hartaldea ikusi, instalazioak eta pixkoat ikusi, zelaiak eta hola. Gaztandegia eta pixkoat kontatzen zu transformazioa, eta gero ematen dio dastaketa bat, eta orduan gazta da... Bueno, ja irabazi dituzu, Bai, irabazita daude. Eta gero gogoratzen diezutaz, eta bere oporraldin ze gaztandegi ederra bisitatu zuen, da, hola... Bueno, gauza bat falta zaigu. Zuk bisitak egiten dituzunean, esaten duzu irabazi egiten dituzula, gu irabazi garko gaituzu, Pello. Bai, irabazi. Bai, seguro? Bai, nik uste elkarrizketa hau, eta gero gazta pixkoa probatzen bat zu, nik uste... Esaten dizut ona edo oso ona den. Esango zu. Eskerrik asko, Pello. Bai, bena ba. Ai, Pello, hasieran mikrofonoa ikusita atzera egin duzu, baina bikain azaldu diguzu egiten duzuena. Por cierto, zuen Antxonea gazta mundiala, zuek bai artistak. Eta artistaz ari garela, ea zer dion Arribeko beste artista handionek. Xaguk neguan etortzen diet, menditi, hemen mendi dago, hemen ondoan, etxe ondoan, ez?
Eta ordu txiki gaztuta. Sokaldean, karo, ni goiz jekitzen ez? Goizeko 5 jekitzen naiz, joten naiz lanean, tailerrean, eta geho berriz naiz, oso siesta joaten naiz, berriz jeki, eta goizetani olen txau, txak, hori zen zegoenekuan. Eta gauela leze, que maravilla. Eta xaguak egiten du, gozeak endu. Eta beira, natura haineko artista baldau, txingurri zeitzen duen, xagua zeiltzen duen beharra batentzako. Bera, dago azkonarra egiten du, lurrazpean, zolu batzu, da una pasa, bera, mendin jaiotzea da, unibertsitainekoi baldau naturain ez dakit. Eta bera, lehenbizikoa, que yo me emociono, bera, lehenbizikoa, hau, begira, hau. Eta inun, Margot Urdinez, 25 urte olagiko du, eta orduan, zeitzu, ogia jan, eta ni moztu, eta gio, resina batekin gortu. Eta hau, pena mate, urdine inun. Eta gio beste bat begira, beste bat ikusten duzu, eske du, hitzeizketan bakarren mozionatu jenez. Bera, ikusten duzu, hau ez dut ni egin, indu beharra, xagu baten behar. Xagua eta ni, geho diesaguta. Ikusten duzu beste hau. Eta beste akostiozu, beste hau, que maravilla, eske me emoziono. Eta orduan hau, xagua ni goizia jaritzen, Zeitzun, zerbileta azpie joaten zen. Eta orduan, nire zerbatzen behar duz. Zera tituloa jartzeko xaguak eta ni. Lehenbiziko aldi, hau ikusti dutela, zuek zeate gazteak eta marabila bat. Beira, eta ikusti duzu burnia guri jarri, zuan jarri, hor da, xaguak eta ni. Beira, marabila. Hau da, xaguak eta ni. Hau da, xaguak eta ni. Eta hau da, die xagua, bere, eta behin, olaia, xagua eta txarode ikustezu, eta normala da. Batzu edin azken batean, ne arratoia da egin azken batean. Que asco, kita que está la comida, no sé qué, talekoa. Erantzuna hobena da isiltasuna. Eta, eta gehoia hasi zen zepoa jartzen. Bakizu, bizuluko zepoik, no, esaten da. Eta esan nio, txalo, por favor, dales una tregua, un poquito, una tregua. Eta bai. Zu maitasunak initzetzen balen bazo, bai, ateatzen da. Eske, ni naiz beharran seme bat. Orduan hau da, niretzako, xaguaketan ez dakizu ni sentimentua zer den. Osea, hitzin behar da, ni ametsei esan nion bezala. Ez da, entenditu behar. Sentitun behar da, eta ni nahiz diguen sentimentu. Eta musika sentitun behar da, eta hau sentitun da. Eta eozinek, zuek normalak izango zate, baina eozinek esango este gorritista loko, pues mes igual. Baina ni sentitu natura, benetan, eta guai, benetan ni sentitu itxeot. Orduan, musika, ez una kastaina, ez da ulertu behar, da sentitu behar da. Eta, como un jamón de pata negra, ez da ulertzeko, da sentitzeko, tardon bat, baina zu tardo baten, baina, Eta benetan esaten zuet, Benetan esplikatu dizuet munduko maitasuna hundiarekin. Eta geho esan behar dizuet xaguena kontinuazioan. Eskolakoa, guain esan behar dizut, eskolan zekatatzen ginen. Bota. Esan behar dizut, baina hoi ni erdera zibitzek ez, hola jartzen ginen. Hola, Zen hoi, ni jaio nintzen 52an, zazpigeiz, 49an. 52an jaio? Bai. Eta noiz kantatzen zenun 49an? Zazpigeiz, bere hola,
Madre que los parió. Era, ni orduan... Baina, obligatuk. Bai, baina que cálzame las alpargatas, dame la boina y dame el fusil. Voy a matar más rojos, que flores tiene mayo y abril. Zazpi urteko horrate. Eta zazpi urte? Eso, barkatu. o sea, sino que tengo desfase mental, se me olvida. Aizu, cálzame las alpargatas, dame la boina y dame el fusil. Voy a matar más rojos que flores tiene mayo y abril. Eta gero, bis! Eta berriz kantatzen ginen hori. Eta voy a matar más rojos que flores tiene mayo y abril. Eta, claro, ni aita egio, aita rojo zer da, bildurre, gerra pasata. Eta beño, aurrate, bere zen maixuk, ze hijos de la gran bicicleta, zen maixuk du, gu aur bateia guztia hiltzea, voy a matar más rojo. Eta hoi guain ni, bueno, orduan esan dizut lemiziko aldia, eka hau dio, beño, direton behar behaztu, direton. Eta ez moztu ezerre, eta hoi, esate izut zeren ni, ne universidadea da maitasuna, ne universidadea ni gaixo jaio nintzen. Orduan, amaren bularra, eta orduan da hori, ne amaren bularra, ne etxeko famili maitasuna, eta gero aitarekin ikasi nun, egun zenteu zaitzea, mendi joan. Iztuna naizela badakit, baina nik baino gehiago hitz egiten duenik ere badela mundu honetan. Hori bai, Juan Gorriti baino eskuzabalagorik ez dakit baden. Berak dioen bezala egiten duen guztia denona da, eta denontzat. Eneritz, gaintzan, musika Nafarroan, gaintza. Egia da, esan diazu hain dela gutxi, enuen enekien, Goierrin ere badela gaintza, Bada, bai, nik ez nuen ezagutzen Nafarroako gaintza, lehenago ezagutu nuen Gipuzkoakoa, eta Nafarroa. Eta Nafarroan bizi gainera. Bizi, bai. Gaintza, ezagutu ditugu, gaintzan egon gara, Maiderrekin azaldu digu kableen berreskurapen hori, kable sistemarena, egon gara Uztegin ere bai, Arriben ere egon gara, bueltatu gara gaintzara. Ikusi duzu, goizean goiz. Eguzkia genuen, orain lainotua, Euskal Herria, ez? Euskal Herria ala da. Beti bazpara jertxe bat hartu. Bazpare, ez? Beti euki barra daukagu kotxean, hori egia da. Eneritz, bildu nahi zurekin, gehien bat Tximutxe bilgune feministako kidere bazarelako, eta hemen gaintzan araitzen, konkretuki, Betelun ere bai aritzen zarete. Pixka bat bazabiltzatelako hemen bailaran edo dinamika bat edo martxan jarri nahian, edo protokolo bat ere hor landu duzu, Nola hasi zen guzti hau? Hasi 2018an martxoaren 8irako greba feminista baterako deia egintzan. Eta nik uste ura izan zela gerora etorri dan guztian oinarria. Orduan hasi ginen elkartzen, martxoan 8ko mobilizazio hori antolatzeko. Eta hortik joan geha pixkanaka uste genuen hori edo susmoa genuen hori egin behar genula, hori aurrera eramaten. Karo, gero tartean pandemia bat ere gertatu da, eta horrek ere baldintzatu gaitu. Baina, hasiera batean, martxoan 8ko mobilizazioek antolatzea zen asmoa. Eta ikusi genuen zen, lehenengo urte hartan, 2018 hartan, emakume asko elkartu ginela greba feministakin antolatutako manifestazioan eta geroko ekintzetan. Eta orduan, horrek pentsarazi zigun, bazegola zer egina eta bazegola gogo bat edo behar bat hemen emakumeekin lanketa bat egiteko. Eta 2019an berriz elkartu ginen martxoan 8 antolatzeko, baina ikusi genuen, igual urte osan ere beste ekintza batzukin genitzakela. Eta hor, Araitz eta bai Beteluko udalen laguntza izan genuen, eta baita Irurtzungo gizarte zerbitzuena ere, horre Josune aipatu nahi nuke asko lagundu digulako bideo hontan. Eta horren hor autodefentsa feminista ikastaro bat antolatu genuen bailarako emakumeentzat. Gero genuen asmoa 2020an aktiboki hasteko, baino martxoan 8ko mobilizazioa eta gero pandemiak denak geldiarazi gintuen, ezta. Eta gelditze horrek, nik uste,
argiago erakutsi zigula ze behar geneukan elkartzeko eta elkar zaintzeko. Eta hemen oso herri txikietan ez da gitala gertatzen den beti, baina hemen etxeko bizitza asko egiten da, eta emakumeak agian gizonezko gehiago ikusten dira tabernetan edo beste sozializatzeko eremu batzuetan, baina emakumeak elkartzeko leku edo espazio gutxi, ez? Eta orduan esan genuen, guazen espazio horiek sortzea, eta datorrela egin dezagun. Eta uda hortan bertan, pandemiak uzten zune kontekstu hortan, hainbat ekintza antolatu genitun, eta holaxe jarraitu genuen urtez urte, alik eta egitarau osoena egiten. Eta tailerrak, ikastaroak, formazioak, kulturrekitaldiak eta halakoak antolatzen ditugu. Eta zer motatako tailerrak edo ikastaroak edo egiten zen dituzten? Autodefentsa feministarenak hasi ginen, gero adiaz tailerrak ditugu, sexualidade eta xamurtasun tailerrak ditugu, konpresa berrerabilgarrienak egin ditugu, ekonomia feministarena egin dugu. Saiatu gana da, seguramente ez genuen beti lortuko, baina beti perspektiba feminista batekin aritzen edo ahalegintzen, ez? Normalean horrelako elkarteak edo eragileak aritzen direnean oso independiente bezala jokatzen dute, edo leku handiagoetan horrela ikusten dugulako. Baina hemen beti udalaren eskutik zoazte, ez? Eta hori oso, aipatzekoa ere bada, ez? Udalarekin beti, Maiderrekin egon garenean zaporeak ekimena ere bai, beti udalaren eskutik du ere bai. Gure kasuan, hasiera batean martxoan 8 mobilizazioak eta antolartzerako garaian, autonomoki hasi ginen. Baina, gero baliabideak ere behar izaten dira olako gozak antolatzeako garaian, orduan administrazioak egin behar du bere. Udalengana jo genuen, eta gu lanketa egiteko prest gaude, baina baliabide behar ditugu. Eta lehenengo momentutik baiezkoa jaso genuen. Eta gero, hori da, protokoloa aipatu duzu, eta protokoloa ere horrek ekarri du izan ere, hasi ginen finantziazio bila eta udalekin hizketan, Araitz eta Beteduluko udalek aipatu ziguten bazela diru laguntza bat Espainiako estatutik zetorrena, Pacto de Estado deitzen zitzaiona. Eta hori batez ere da, diru laguntza hori da indarkeria matxistaren aurkako prebentzio eta sensibilizazio lana egiteko. Orduan guk, emakumeak elkartu, saretu eta ahalduntzeko ekimen guzti horiek, helburu horretan kokatze egin ditun. Emakumeak elkartuta eta saretuta eta ahaldunduta bali daude, gure ustez, arrisku gutxi hau dutelako indarkeria hori jasan, eta jasaten badute, mintzat erantzuteko aukera gehiago izango dutelako, ez? Kriston lana, eneritz egiten ari zarete. Azkenean, bailararen ongi izate horri begira, helburu horrekin eta, arlo asko direlako ikutu beharrekoak, izan daitezkenak oso bistan daudenak edo, baina izkutuan gelditzen diren beste gai guzti hauek ere landu beharrekoak. Eta resistentzia handia dago oraindik. Orduan nik inurri lan bat bezala definitzen eta eragiten hasi eta eindako gutxi hori edo eindako asko hori, dena dela, ongi etorria. Ereiten den guztia ereina dago. Eta gero manen ditu fruituak. Eta pixkat, hori ez, denok bizi, baiara honetan bizi gehan oguintzat erabaki dezagula nolako baiaran bizi nahi dugun, nolako harremanen nahi ditugun gure herritarrekin, eta alik eta erosoen eta osasuntxuen bizitzeko hemen. Neska, eta lortuko duzue gainera. Honengatik ere bai. Etxean siestan gelditu denagatik ere bai. Hoiengatik ere bai. Eneritz, plazer batzu entzutea. Mila esker, Berdin, eskerrik asko bisitagatik. Torriko gara gaintzara berriro ere, Gustatuko zaigu, gure herria horre telebistan edo dena gailuan edo dena alakoan ikustea. Ikusiko dugu, bai, noski. Gaintza, Nafarroako gaintza, Araitzko gaintza. Hori da. Eskerrik asko zuei. Eneritz entzunda, antzematen da Araitzen zaintzaren inguruan dagoen premia eta ardura. Nondik gatozen ahaztu gabe, etorkizunera begira bizi den bailara dugu. Azkarat eta Intza bisitatzeko betarik ez dugu izan gaurkoan. Beste batean beharko du. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkidanean.
Maite ditut maite gure bazterrak lanbroak izkutatzen dizkidanean. Zer izkutatzen duen ez didanean ikusten uzten.